Kaixo, eta ongi etorri Txirrindulariak websaioko laugarren saioa, saio bazirudien, baina erregulartasuna mantentzen ari gara, eta lau saiorekin nahiko konten gabiltza, baina printzipioz urte osoan zehar, horrelako txirrindulari profesionalak ekartzen jarraitu nahi dugu, eta aste honetan bintzat sorte ona alde izan dugu, Jon Barrenetxearekin hitzartuta genuen, baina atzo, gaur astelena dela, atzo Andaluziako itzulian etapa irabazi, eta gidoia guztiz aldatu digu, baina albiste honak gidoia horrela aldatu behar izatea, zorionak Jon atzokoagatik. Eskerrik asko. Nola juntzen atzokoa? Ezin hobeto, azkenean garaipena lortu nauen, eta helburua hori izan, Andaluziako itzulian etapa garaipen bat lortzea, hasierako helburua Enric Masekin sailkapen nagusia egitea zen, eta niri lan egitea tokatuko zitzaidan, baina papeleta guztiz aldatu zen eta nire aukera izan nauen. Azken bi etapak, ihesaldiaren bilako etapak izan dira, eta euskaldunentzat berri onak, Diegok lehenengo irabazi zuen laugarren etapa, eta atzoko zu pena baita ere euskaldunentzat mintegik eroriko hori izango zuela, baina ez da mintegi eta Total Energiko txirrindularia egon, danak zuri begira zeuden, azkarretan, danak uste genuen zu azkarrera zinela talde txortan. Azkenean inoiz ez dakizu ez, horako etapain gogorra dauenean ez dakizu zein dauen indartsuen edo zein den azkarrena edo ez dakit, baina azkenean suertea izan genuen hori ihesaldi hartzean, eta gero mintegi sorte txarra izan zuen, ze hanka honak erakutsi zituen, baina iritsiko zaio sorte hona horako hankak baditu. Erakusten dezue, horrelako egunetan eta horrelako egun nahasietan ondo mugitzen jakita eta hortxe, txentak hainbeste esaten duena la fuga bilatu horretan, trebatzen bazea eta ondo moldatzen bazea, etekina dagoela biek, bai Diegok baizuk, horrela lortu dezu garaipena. Nire kasuan adibidez Mallorcan, antxeko zerbait gertatu zitzaian, lehiatzeko hori 12ko talde baten heldu ginela, eta igual azkarrenan nintzela, eta 5 kilometro faltan, ihesaldi bat egin zen, eta ni ez nintzen egon, eta azkenean laugarren egin nauen. Eta pena handia egin amaitu nauen hor, ze garaipena eskuetan ikusi nuen, baina azkenean ez nuen irabazi, baina zer ikasi nuen, eta atxo nik jo nauen lehenengo, 20 kilometro faltan, eta atxera begiratu gabe, eta hor joan ginen 6 txirrindulariak. Jon, eta Andaluziako itzuliko balorazio orokorra nolakoa da? Taldearentzat zure garaipenarekin pixkatan apaindu behar baina Enrikek ezin izan du sailkapen nagusiak ustez lehiatu ez? Andaluziako itzulia ez da bat ere ondo joan azkenengo egunera arte, ze egunero txirrindulari bat galtzen genuen, eta azkenengo bi egunak 3 geratu ginen, baina azkenengo etaparekin papeleta soluzionatu genuen. Garaipenerako bidea hartzen ari zara, pixkanaka, Andaluziako hau, siakaso gehitxokoa inflexio puntu nabari esan zan zuritzat ez? Iaz, agustu inguru horretan, egun benetan berotxu batean, garaipena lortu. Ez dakit zenbateraino aldatu dan Jon Barrenetxea txirrindulari profesional bezala kitxotik ona? Argi eta garbi inflexio puntu bat izan zen niretzat, azkenean materretan inbeste karrera irabazita eta igual profesionaletan 3 urte eman ditut lehenengo karrera irabazi arte. Eta luze egiten da, baina azkenean salto handia delako, baina azkenean badakizu hanketan indar hori badokazula, eta azkenean dakien jenteak hori esaten dizu eta konbentzitzen saiatzen da, batez ere talde barruan. Eta azkenean batzutan erakusten dago taldetik konfiantza gehiago dutela nigan baino, baina azkenean lortu nagoen garaipena eta argi eta garbi inflexio puntu bat izan zen niretzat. Luze izan dela esan dezu, hori askotan gertatzen da, zu 2020an gainera urte oso zaila izan zela danontzat pandemiagatik jauzia ematea lortu zenuen, hor mendera izan zinen, baina egia da gero profesionaletan hori 3 urte izan direla, garaipenik gabe, emaitz argirik gabe, eta hori seguro luze egiten dela, ez? Argi eta garbi, azkenean oso salto handia da amaterretatik profesionaletara, eta bai fizikoki eta bai mentalki prestatuta egon behar da, eta luze izan da, baina jakin dute adaptatzen eta posik. Eta getxoko eta gero inflexioa, eta aurten Andaluziakoa amaiera, lehenengo blokeo honen amaiera izan da, baina
lehenengo hilabete oso bikaina egin duzu, beti leian, beti burrukan, zuretzat ondo dagokizkin lasterketak lehiatzen, eta azkenean emaitza edorri behar zen. Bai, hori da, urtero pausutxo bat emoten ari naiz, eta urten igual pausu handiena eman duten urtea da, eta bueno, oso pozik nago horregaz. Nola ikusten duzu zeure burua ja leian zaudenean, ja seguro denek begiratuko dutela, ostra, Barrenetxea dijoa, hortara mugitu behar gara. Bueno, bai, olako karrera txikietan, ikusten dudala, olako apura presio puntu hori badaukadala, baina, bueno, ikusiko da orain. World Tour karrera datoz, eta, bueno, hor, lasaiago ibili halko naz, eta, bueno, seguru, pizkanaka emaitza honak lortu alditudan olako lasterketetan. Orain hitz egingo dugu, eta kasun egutegia, ze oso interesgarria da, baina nahi nuen aipatu baitare zurekin, eta seguro zuek ere World Tourretik nabarituko duzuela. World Tour lasterketak orain Australian eta guen izan dira, baina eske hemen izan ditugun lasterketak Europan, bai Espainialdekoak, baita ere Frantzien egutegia zirela, World Tourrekoak izan gabe, maila ikaragarria dago, leia handia dago, eta ja geroz eta ezberdintasun gutxiago dago lasterketa bat Pro Series, World Tour edo punto bat danean. Bai, argi eta garbi, lasterketa guztietan askar goaz, eta temporada hasieran are gehiago, baina, bueno, bai, diferentzia nabaritzen da World Tour lasterketatik Pro Series batera, baina bai, argi eta garbi, gaur egun mundu guztia preparatzen da eguneko egunean, temporada eguneko egunean hasten duen mundu guztiak, eta bai, ritmoa lasterketa guztietan Mallorcan baita, altua da. Egunerako hasiera hori seguro puntuen eraginagatik dela. Ziklo honetan taldea pixkat nik uste behintzat lasaiago dagoela puntuen atletikan orain, baina zer eskatzen dizuete, presioa dago orainik ere, edo ikusten dute taldea ondo dijoela aurreko zikloan baino eta lasaitasuna dago? Puntuen atletik ez dago inongo presiori, zikloa amaituko da eta egu World Tour barruan gaude, baina, bueno, azken helburu nagusia garaipenak lortzea da, eta alik eta garaipen gehien, eta hortxe daukagu presioa eta helburu nagusia. Eta orain helburuei begira, aipatu didazu lehenago, nola iparraldeko klasikoetan zentratuko zara hurrengo asteetan, hori bai, seguro hemen ez dugula parekorik. Euskal Herrian horrelako lasterketarik ez dugula, beraz, pizkanak hortan hasi beharko zara eta trebatu beharko zara. Bai, hori da, azkenean bertara joango naiz asteburu honetan, Omlop eta Kurnera, eta bueno, azkenean hasi berria izango naiz bertan, ze lasterketa totalmente desberdina dira, baina bueno, azkenean esperientzia bat sumatxa izango da helburua eta emaitzaren bat lortu aldo dan, baina presio barik. Klasiko hauek erdigunean jarrita, nolako prestaketa izaten da? Ze oso ohituta gaude, entzutera, nolako da prestakuntza, itzuli handiak lehiatzeko, inkluso itzuli arteanak, Dauphiné, itzulia eta horrelakoak bezala, baina horrelako ibilbide ezberdinekin, gainera, alturarik gabeko ibilbideekin, teknika oso balizkoa den momentutan prestakuntza, bai fisikoa, bai teknikoa nolakoa da, zuentzat? Bueno, ez da asko aldatzen, azkenean igual esfortzu laburragoak lantzen dira entrenamentuetan eta, baina bestela ez da olako aldaketarik izaten preparazioan. Eta zeure buruari dagokionez, nola ikusten duzu zeure burua horrelako erronkari aurre egiteko? Bueno, gogoa ditut probatzeko, nik uste dute esaugarri onak ditudala bertako lasterketetarako, baina, bueno, esperientzia falta somatuko du seguru, eta katzen bat egingo dut, baina, bueno, nik uste dute importanteena asteburu honetan esperientzia hartza izango dela, eta, bueno, pizkanaka ikasten joatea, eta aurten martxo aldera edo, emaitza honen bat lortu aldoan olako klasika baten. Zein eira begira zauden, agian Flandria eta Paris-Roubaix begira gotea zailagoa da, baina, bueno, badaude lasterketa hau nitz, baten bat fijatzeko. Bai, gero martxoan badokagu hor Milan-San Remo eta gero aste oso bat Belgikan hiru lasterketa daudela, Gante, E3 eta beste bat, eta, bueno, hor esperientzia hori badaukadan eta emaitzaren bat lortu aldo dan, baina bestela hori, esperientzia hartu eta presio hori gabe.
Oierren faltarekin nola ikusten duzu Movistar bloke hau honi aurre egiteko? Ze azkeneko urteetan Oierrekin bai presentzia izan dutela, garipenak eskuratu dituztela, podiumak egin dituztela, orain Oier gabe, hor hankamotz geratu da taldea, gizonezkoen taldea behintzat. Bai, ez dira lasterketa honena guretzat, azkenean ez daukagu lan klasikoetarako talde sendo bat, baina azkenean hori taldea bai hori badaki eta eskatzen digute hori esperientzia hartzea eta ea norbaitek zehozera egin alduen pasan urtean Oierrek egin zuen bezala. Eta zuri dagokizu ziakaso agian nea zaurten, baina urrengo urteretara begira taldearekin Oierre postu hori hartzea. Ez, nik uste dute oso txirindulari ezberdinak garela eta nik uste dute nik nire ezaugarria dituela eta saiatuko nazera nire ezaugarriak alik eta hobeto aprobetxatzen eta nik uste dut oso txirindulari ezberdinak garela. 4 urteko kontratua sinatuta dakazu, okeraz nago, 2028 arte. Horrek seguro bestela zaitasun bat ematen dizula, ez bakarriko ekonomikoa, evidentemente, baina baizik eta zure proiektu pertsonala txirrindulari gisa lantzeko, ez? Bai, duda gabe, azkenean ekipoak apostua egin du gugan eta oso ondo zaintzen gaituzte eta bai, azkenean guretzako lasaitasuna da, bai ekonomikoki eta bai deportiboki, ze azkenean gauzak espadaz ondo lasai zauz berdin eta hori da, azkenean eskertuta egon behar da horako aukera bat izateaz. Nolako proiektu dakazu zuku zeure buruan? Hau da, nora jun nahi dazu txirrindulari gisa, zertan landu nahi dazu, agian izen bat botatzearen? Ez dakit, azkenean urtez urte hobetzen joan, eta ea noraino heldu naizen, azkenean egunerokotasunean gauzak alik eta hobeto egiten saiatu, eta hori urtero pausu bat ematen saiatu, eta hori ambizio auki, eta azkenean eguneroko lanarekin helduko dira gauzak. Eta argi dagona da, Movistar taldeari beti esan zaiola batzutan ikuspuntu, jokabide kontserbakorrak zituela txirrindularitza, beti itzuli handiei begira, sailkapen nagusiarik egira, zu bezalako apostuarekin eta beste hainbat txirrindulari bezalako apostuarekin, begiratzen ari dira, beste lasterketa batzuetara, hor protagonistak izatera, hori, zuei aukera ematen dizu, baina taldean ere, txipaldaketa hori ikusten da, beste lasterketa batzuetan ere presentzia beharrezkoa dela. Bai, dudarik gabe, azkenean puntuen asuntoarekin batzutan kontserbakorra izatera jokatzen dute taldek, ez dago beste moduri bestera puntak lortzeko eta ikusi da aurten urte hasieran puntuen presio hori kenduta oso Movistar diferente bat agertu dela, azkenean lehiakorragoa eta azkenean galtzeko beldurrik ez duena eta horrela jokatzen ari gara. Eta puntuak lortzen ari zarete, okeros manago, munduko sailkapeneko 3. egon zarete eta hor top 5ean zaudete, hau da, horrelako jokabideekin puntuak lortzen dira urrengo urtean, dena dela, berriz ere puntuak 0 geratuko dira eta berriz ere puntuen beharra izango da. Baina ikusten da, esaten duguna, horrela jokatuta puntuak etortzen direla. Ondo dator, ze aurten erakusten ari zarete urrengo urtean ere horrela jokatuta emaitzak etorriko direla. Bai, batzutan horrela jokatuta puntu asko galdu aldu iraz, igual generalean sailkapen nagusi batean ondo gona zara eta azken egunean irabaztera jokatxagatik zure postu hori lortu galdu aldozu. Baina, ez dakit zein izan alden estrategia honera punta lortzega, ez edo bata edo bestea, ez dakit, orain dena ondo ateratzen ari da eta ematen du hau dela estrategia berena, baina, igual gero dana alrebez ateratzen azten danean, ematen du mundu guztia hasiko da Movistar kritikatzen eta ez dakit zer eta hori. Kritika jasotzeko Movistar beti prestutasuna duela, oso ohituta daudela eta zirkuaren parte dela. Movistar aipatzen dugu eta esaten dugu jokabide aldaketa eta inkluso irudi aldaketa du taldeak. Ez dakit zenbaterainoko aldaketa lan jarroa batetik Movistar talde batera pasatzea eta inkluso zuk propio sumatu duzu Movistar erren zaudenetik 2 urte besterik ez. Aldaketa handirik egon alda taldearen baitan?
Bueno, medio gehiago badauz, baina bueno, ez da aldaketa holan terriblea bez, azkenean hemen Euskal Herrian ditugun prokontinental mailako taldea be bai oso lehiakorra dira, eta nik uste dut txirrindulari esaiela ezer falta bertan, baina bueno, bai dituzula igual medio gehiago eta jente gehiago zure inguruan, baina bestela prokontinental mailako taldea be bai oso ondo daude. Igual Euskaltelen entzunda daukat sare sozialak eramaten dituen community managera apura kuskusera dela, baina bestela dana ondo. Ikusi beharko dugu hori sartzen dugun edo ez. Ja amaitzeko eta kuskusero galdera bota behar dizut. Aurten aipatzen ari gara, txirrindulari ezberdinekin eta txirrindularitza profesionalaren errealitatea ezagutzeko asmo horrekin, eta zuzarela aurtengo lehenengo World Tourra galdera egin behar dizugu. Ez bizitza pertsonalean begira, baizik eta zure lan errendimenduari begira, ondo esan da gainera, galdera da eta denei egiten ari garena. Gaur egun zure soldatarekin, zure errealitatearekin Euskal Herrian, supongo zuri bai World Tour mailan aukera izango dezula etxe bizitza bat erosteko, ez? Gainera aipatutako 4 urteko kontratuarekin aukera daukat eta zorionekoa naizela uste dut. Azkenean gaur egun komplikatu dago pertsona gazte batentzat etxe bizitza bat erostea. Beraz, hor bai dagoela, World Tourrera iristen ematen zula lasitasun ekonomikoa hor ere. Bai, dudari gabe. Eskerrik asko Jon, plazer bat beti zela, eta espero urrengo elkarrizketa hitzartzean ere beste garaipen sorta batekin etortzea. Ni esker. Eskerrik asko.